Apurtzeko, apurtzailea. Badakizu non zauden, badakizu non gauden. Bai. ETB-en, gure etxe santu honetan. Eta badakizu ETB-en dauzkagula artxibo oso potoloak. Eta nire aliasek egiten ditu bi gauza oso ondo. Bat, lehendakariari pelota, eta bi ETB-ko artxibo potoloak arakatu. Bera, julo markatu, baina goza gehiago hobeto bakizkititen. Baina egia da, pila gustatzen zaigula, ETB-ko artxiboa arakatzea, eta jo, eski kristona antxorra daude hor. Eta, honintzan beitea, gure etxe santu honetako artxibategian ere agertzen da, honintza. Lehenengo bideoa erakutsiko dizut. Zure astapenetaz gogatzezea. Gogoratzezea etxe hontako mikroa hartu zenun garaigua? Gogoratu nahi duzu? Bueno, bala, gogoratu? Bai, ez dakit zer izango da. Hemen txeduzu, flipatu. Lokator egin ezina eta impotentzia horixe izan da, urak eta uholdeek zornotzan utzi dutena. Getxoko Folk Festivala udazken kulturalaren ataria baino ez da izango bere ostean, antzerki jaialdia, komiki jaialdia eta aurton lehenengo aldiz erdiaroko azoka ere etorriko dira Getxora. Horrek, hori uda baten izen zandana, Orduen, bueno... Zuk ere egiten nuen bekaldia egiten orduan? Horre ukin eban lehenengo aldiz bizitzan, bueno, ule urdin edo inebazen metxa urdin batzuk, eta gero geratu jatezen hori, amarillo, pollo, itxusi, eta egon nintzen hemen bekadun. Orduen eban manejetan oingo beste diru, be. Zenbat urte zenezkan orduan? Hogeta bat edo olako zehozer. Olako zehozer, bai, ineman bertatik bertaran hilabete batzuk, eta gero uden informatiboetan. Esperientzia politia? Bai, batez be bertatik bertaran oso gustora. Informatiboak eta ja beste lanerako beste modu bat eta, bai, ja. Beste estilo bat. Hori izan zure hasiera telebista, baina gero askotan etorri zea telebistara, eta egoera ezberdinetan ikusi zaitau, begira, abesten askotan, eta egoera ezberdinetan, ezberdin jantzita, bueno, olako bilduma txiki bat indeu. Prest zaude? Bai, venga. Hain bala, Rusiaz! Andoni egaina eta onintza... Enbeita, hombre! Hoxe, egainan bata eta enbeita. Ongi etorri atxurira. Hasiera batean intzen tabernero, eta denborarekin eginai surfero, baina bertzotan holan jarraitu ezkero, ik galdu behar dozak eundaka bezero. No. Ta egia da puntu gutxien, nik neuk dauzkadala hemen, gau bero baten kondoien bila, presaka joatearen. Nunago, zer larretan urepeleko hartzaia. Mendieganetan gora, oroitzapen den gerora, iesea joan intzana. Recuerdo politia dia, ez da, oze? Bai, batez behor Sevillana jantzite saio hori, izan zen beterriko txapelketa, eta hor andoaingo kanporaketan, eta kriston recuerdoa dekote saio horrena, eta horregon zan jenti gaztopo egin dotenin eta beti esaten deuzku, gogoratzen az, Uxu Alberdi, Ainhoa Ingresaldegi eta zu andoainen, eta bai, ni begogoratzen az, ze... Sekulako artea. Ba, eta pasen eban oso ondo, ateran ebanan benetako nintza, bere Sevillan atrajigaz, topera. Bere folklore guztiarekin. Gustatzen jatzu zure folkloria, Bai, asko. Bai. Bueno, lehen hitz egin dezue, mi moño bideo horri buruz, bueno, deklarazioiei buruz, eta nik uste zure bideo viral bat aukeratzezkiotan hori dela, osea, denak ikusi dugun bideo bat izan da, partekatu duguna sare sozialetan, ze asko oso identifikatuta sentitu ginen zure hitzoiekin, eta oraindik ere nik uste askotan errepikatzen dugu, guk hitz hori, adibidez anaketanik, askotan esate dugu. Illa eunero. Etxen, lanen, kalen, kuadrillan, eske egila da, oso esamolde politia da.
Da desagoga itxen da asko horreat. Bai, eta gero gaina Bai, gauza oso askotako tranquil balio. gelditzen da bat. Txarrena da, seinale txarra da askotan esan birrizetik. Bai, hori Ja, bai. Esaso honin esazela. Bueno, esan maizu, Ana eta Bilok, hainbesteko mala letxia dakau. Bueno, igual zuk eitxugo, ni Bueno, baino. itzengo dugu horri buruz beste kapitulu baten. Baina, berreskuratu nahi izan dugu, bale? Zeitzen dugu horri buruz, baina ez dugu ikusi. Las mujeres tenemos derecho a decidir. Señorías, en una frase, en mi coño y en mi moño mando yo, y solamente yo. Solamente yo. Hori esan da gero ze egin zenuen, poteatzera joan edo... Mi moño solamente mando yo. Ba, Bersoa fari bat antolatu. eskilerak igoten joan nintzen da ikusten eban Sabino Cuadrablot. Ba, pentzen eban, ze zan not. Eta bueno, cuidado. eneutzen eman buelta askorik. Baina hori ja izen zan arratzaldeko azkenengo puntoa, berandu zamar zan. Eta orden ja, botazioan gauzela telefonoa. Da hartu neban da ama zer zan zu teleberrin ikusi dut. 20 minutora eta pentsen eban, ostra, igual Ja. urrun joanaz. Baina, bueno, ja... Historiara